Gabon eta ongi etorri mundu guztiari, zer modu zarete, ondo? Ilundu guk nahi baino lehenago eta gehiago. Eske guain azkar iluntzea, Hago soilun, zarautzen zuzenean, bederatzi terdiak, ez dakit ikusiko den guk nahi genuken bezain ondo. Baina, bai, bera, ikusi beharko luken guztia ikusiko. Desberdinan notatzen. Nabaritzen hemen Julenin notatzen zaio. Hor. Ni galtza luziak egin eta ez da notatzen. Baina, hemen, baitu. Hor soseateatzea. Gutxiateatzea, baina soseateatzea. Ikusten duzu hori? Hor. Ara, gehiago, nogales! Hor. Ba hori guztia non diatorren... Ikusi nahi? Ikusi. Ez pentsa, plano zoragarri hori ikusita ere aitortu beharra daukagu, uda gogorra ari dela izaten, udako azken txampan bete-betean sartuta gaudela eta horregatik gaur gora bihotzak behar bezala egin alizateko, korpuza astindu eta kirol pixka bat egitera etorri garen. Gaur etorri ganean, maleko irazen, ere ilusioa zen hona etortzea, eta azkena etorri ginean, eurizaparretan etorri ginean, eta gaur nola ez, eguzkiatea zarautzen. Zegiroa ze itxaso ederra gaur, eguzki ari zaigu hementxe oraindik ere bete-betean ematen, eta ez dakit jaitu zaren ogales, baina Ameriketan adibidez, ja aspalditik da tendentzia kalean kirola egitearena. Bai? Piskate gimnasiotik atera, eta kalean ariketak eta egitearen rol hori Ameriketan aspaldi hasi ziren, Zarautzi esaten diote Euskalifornia. Horregatik, zarautzen gaudela, aprobetxauta, guk ere igual proba genezake kalean izerdi ateratzearen hori nolako den. Bea, nik hor gauzak ikusaitu dut, eta nik hor gauzak itia, zer zeitia bak hau da? Venga, gozen. Zer zeitia bak hau da? Venga, nogales. Ba, korrika txikian lehen da bizi. Pinpona! Pinpona gaur ez nogales. Hori beste batean. Korrika txikian, berotzeko nogales. Venga. Eta hemen adibidez... Gauza bat, ez, betxu, hemen hasi. Hemen, bale. Barkatu den mutilak. Hemen ze, venga, ba, ondo nogales. Iniziatibarekin, horrela gusta ez. Ba, Kopera. Puf. Venga. Pa. Ai. Venga, apa nogales. Osondo. Bueno. Venga nogales. Ze. Bien. Ze, Baina eta zegin behar duzu. Eguzki jartu? Hombre, eguzki jartea dela zarautzen aprobetxauta eguzki jartu, berdet? Zan dugu pixka bat. Zuki. Vale, venga. Nola egiten da? Holaxe. Osondo. Osondo, Julen. Txoin, Nik ere probatuko dute zer moduz. Probatu zazu. Men mirenen aldamenean. Holaxe, probatu zazu. Egia esan. Zeirutzen? Igual hobeto, nogales? A ber, ba, kirola... Gero esango dugu bai ez egin dugula. Kirola... Osondo dago baino, deskantzuare hona da. Hemen txegeauko gea. Igual ez da asko nabaritzen ez duelako asko nabaritu behar. Igual ez zateatzen, igual, ez? Gusto egon gara? Bai. Eguzkipean, eguraldi oso narekin gaur zarautzen, baina kirola horrela ez dugu. A ber, kirola oso ondo dago. Bai, oso ondo, baina eguraldi txarrak asko ditu, eta gaur justu eguzki atera dela, esan dugu. Aprobetxatuko dugu. Hori bai, zerbait aipatu da hor tartean, baina gaur, ze kirolaz ez dugu eztabaidatuko, kirola bai beti. Bai, kirola ona da, baina... Kanpoan, ala barruan, gimnasioan, ala kalean, malekoian, hori izan da pixkate izketa gaia, ados? Deportia bai? Bai. Kirola bai, baina... Hori seguro? Non. Horia. Hori dago. Ze kirola egin da gero, deno gaude asko zerebeto, gure buruarekin. Baina, kirola zitzegindakoan ere nik uste du pixka baietz. Bueno. Empatizatu. Ba, nien aiz hobeto sentitzen. Zen kirola asko, azken aldian, berreztetin. Orduan, kiroletaz hitzeite bali maet, gaski sentitzen naiz, esatet, ba, estetik. Hitzegin ezagun beste gauza batzu ez ere. Bale. Laurekin adibidez. Eta gaurko gonbidatua. Hori. Eske gaurko gonbidatua hori bai dela gora bihotzak. Pozen. Aspaldi ikusi gabe neon beha, Aspaldi. Baina, eske, morena. Bai? Ez du eguzki hartu bere? Ez, etxetik etorri daia. Aktorea da. Aktorea da? Ona. Oso, Bai, ez, bai. Eta neska maja. Oso. Bai, azu bezala, baina morena. Hemen jartzen du bera izena, ez dago misteri hori. Zer izango da gaur bisitan. Ia ez gira berdina ze beha altagoa da. Vale. Bestela berdina. Bestela, kalean ez bere izteko modu. Baina hori zena, nogales da edo zan. Bai. Sara Kozar, eta berekin esango dugu. Gora bihotzak! Gote!
Jaun Andreok, ladies and gentlemen, boys and girls, ongi etorri mundu guztiari. Ongi etorri. Sekula santan ez da berandu iritsi, bera da Jokin Aierre Garaiz. Gaur berandu iritsi da esan behar dauk, eta maak minutu. Berandu iritsi da. Gaur, Jokin! Txistearen egunean. Lehenengo aldia da, lehenengoa, baina gaur behandu. Aldiz, Iker Plaxak atera ez duen karneta, Ibanek atera bai, baina galdu ere egin du Iban Garzia Zerreña. Iban! Despistatu xamarra beti izan naiz, dan ezin duki perfektua naiz, eta ontxe bertan ez dauket karteraik. Galdu bitat. Osa ez da karneta da, kartera oro har. Kartera, ez, baina identitate txartela badauket. Nana? Nana badauket. Beti gainen ematetelako. Norbait bazara, norbait bazara. Bai, ez dauket. Betizu klubeko txartelik eta ez dauket. Betizu galdu dezu. Galdu indet. Hortxe neuken gordeta, errekuerdo bezala betiko betizuko txartela. Ba, orduan, galdu indet. ez dakit norbait otezaren, hori galduta, Nana badaukaztu, baina. Baina, hor belaunaldiak, beste batzuk super bat daukagu. Zure bai, Bai, baina, eta beti zure, bai? Bai, ni bilak, bai. Eta orain eskua bihotzean jarrita esango dugu, gaur izango dela, Oianaren, Maritorenaren. Azken atxado bero bat Maritorentzat! Venga, a ver. Maritorenarko azken gora bihotzak. Iraiak 5, ja hemenik aurrera dena izango da despedida bat. Gaur, bihar eta etzi, eta momentuz, ziogu. Baituzte guapa etorri da. Hombre, gaur nik alfombra gorria nahi nun, Julia. Eta gaur justu esan diazu, gaur ez zanik. Venga, ba. Venga, Marita, hori ama. Osa ondo. Ze disgustua lehen da biziko egunean, nik ez dut eskuarik egin. Zein berde. Bueno, eta nik esan nahen, gaur azkenengoz etorri zaitela bisitan, gure ikusle, eske, finena, beti dago ikusten. Eta esan diot musu bat diateko nioela hemendik. Eta da Nora. Nora, musu handi bat da, mutxiki bat. Etortza beti eta olaitik. Eta gezorka da, eta gaur, izan da azken eguna etorri dana kasaitea, eta musu handi bat Nora! Igual bihar ere etorriko. Ez datu. Bale. Gaur azken, oso. Hau esan da, zuzara, berriz. Ani naiz. Bai. Eta, oaindik ezin joazte eta gurekin bukaera arte geratuko dianak dira gure erreportariak. Nerea Mazo, Arrilla eta Ander Elordui. Nerea Mazo dago, oain oso goiztu, Artziniegan. Nerea Mazo, Artziniegan. Eta Ander eta Karmele, lekitxon. Oso ondo. Lekitxon, da. Ia dena oso ondo. Nerea, zer moz Artziniegan. Dena ondo? Gabon, bikote, bai oso ondo gaude, herri txiketan beti oso ondo tratatzen gaituzte, eta hori olako da. Gainera, uda amaitzen dagoela Artzinera gatorre gara, Arabako herri txiki batera, gaur umeen eguna izan da, eta horregatik etorri gara guri umek eritan ibiltza gustatzen zaigulako. Apar festak dugu, gero paiasoak etorri dira, Perritx Porrotx eta Mari Mototxe arratzaldea pixka eta laitzera, eta orain frontoira etorri gara, ikusten duzue, txosna parean dago frontoia, eta hona etorri gara, zeren orain, gaztetxoak ari dira futbito partidoa jokatzen, gurasoek zerbait hartzen duten bitartean, edo afatzen duten bitartean, eta, herri guztia ezakitan fondoan ikusten duzuen, eserita dago, umeek nola jolasten duten ikusten. Familia gero polita egon da gaurko egunean, batean hasi ziren hemengo jaiak, eta igandera arte aguantatzen dute, 10 egun, haizue, nahiko luzeak. Badira. Eta, gero saiatuko naiz pilotaren bat bilatzen, nik ere bai erronkaren bat egin nahi dudalako, lortzen dudan. Gero erakutsiko dizuegu zertan aritu garen arratsaldean, apar festan hau gara. Jaso pilota, Tori, oso ondo. Oso. Gero arte Nerea, zerikazko. Venga, gero arte. Umen egun Artziniegan. Aldiz, lekitxon? Lekitxon, igual, hortzik, biziko dugu nagoitia. Lekitxon gaur? Bai. Antzarra. Antzar eguna! Antzar eguna! Antxe bi antzar! Ander Elordui eta Karmele G! Mira, ze ambiente dagoen lekitxon! Zuek bando? Ikutuzelako giro honean, gabizen arratsalde honetan. Ander arratsaldea ez gaua da, eta hemen nabari da. Karmele arratsaldea gaua arratsaldean. Hemen ja jendia trebesten azile dau, Ander? Osa, que gaua. Honek arratsalde ondo aprobetxau dabe.
Jenta grazioso etorri da, gun polita antzarregune gaur. Urdinez etorri barzan. Hori da, Ander, zu lekeiarrek esango leuki moduen, zu itxasora. Lehenengo errokarako izte zaitu, baina bigarrenerako igual. Ui, Carmela, zelako gora baztorri askun gaur. Nik urdin ekarri dut, bera beltzez etorri da. Niri azul marino, Ander. Kolore mota asko dauz, ikesi berreko bai, Bueno, Carmela, gaur talde polite dekogu. Ander, gaur sorpresa bat deukegu. Bai. Beste bat. Oinarte ikusi bakue. Berri Gora eda. biotza programan ondino ez da ikusi olakorik. Ez da harri handiau bat. Ez, arrexe botalekue gomi dana bardine da. Ez da pertsona bakar bat. Ez da pertsona bakar bat. Pertsona ugari, baina danak emakumeak. Hori da. Bueno, saiatuko gabintzet aurekin, gaurko lehenengo erronka Eta eken. hemen dugu gure boskotea. Hori da, aber nun dago esan, galdute ez badaz. Hori. Aber gure boskotea! Neska, torri! Hementxe dekoguz. Bueno, loa nabari da, enarrastran hasi dozue zuek antzarreguna. Antzarrak eta lekitxoko jaizak, ja laugarren eguna jorren gauzela, mila hotza txosentak adulta dukat. Baina oso ondo, lekitzarrentzako hau egun oso bereziza da, jente asko torten da, baina oso bereziza da, eta bueno, Eta gutzako begun berezi, lehenengo emakumezko taldea osorik lortu duguna, zelan ikusten dozue zuen gaurko erronka. bueno, egin aldogu. Eta ingo dozue, joan leku ehartzen, Hori anezak, filan? nik txiribiko da kronometroa preste, Berez, Carmele. Bueno. 2 minutu Oye, ea estilismoa. zeman paso aldi. 3, 2, Venga, neska. Zabalara! Bi golpeta. Hortxe lehenengo. Oso ondo. Venga, horrengoa. Hortxe, lehen da biziko golpea. Hankarekin golpea eragin, venga. Beste bat. Ondo heldu, lehenengo. Irristatu gabe. Bos baiet. Hombre, es que claro. Oso ondo. 10 ere baiet. Oso ondo. Bina altxaldi. Bai. Baiet. Venga, neska. Gora. Hai konexioa, kizkun kaskun dabi. Ya está, bai, hor segitzen dute. Jarraitzote. Berriro, 2 minutu. Venga, ikurriña eta guzti. Kontuz, pagatu gabe. Ikurriña eta guzti. Oso ondo. Minutu tamar. Venga, va. Lanerdiak egin daia, esan dugu, 10 altxaldi. Bina. Honeia, bigarna. Venga, bikain. Venga, va. Kabizela, gora. Eta bera. Venga, beste bat. Carmele, be. Lan hasi egiten da bizku. Eta Sortzigarrena minutu terdia. oso ondo. Venga, zabaldu hanka. Dara matzaguia uste dut. Amabi heltzen gara. Amabi. Zazpi, zortzi. Me gustatzen zaituen pelaunak izkopia. Baloia balitu zena, papa. Segundu falta dire. Bederatzi dara matzaguia. Venga, honekin 10. Venga, honekin bederatzi. Amar eta Beste bat? Denbora. Oso ondo. denbora! Bueno, gure neskak. Marka berria. Paso aldi. Oso ondo neskak. Bueno, oso posik ez da, Carmele? Ebre, posik, eta espero gutzuek be posik egotea. Ointxe hurrengo taldan bile joango gara, eta lasa egnaz uretara joango. Bueno, igual bukaera. Nik usiko da. Claro, zuek ez dakizkizuen sorpresak ere badaude, hemen. Ondo pasa, lekitxon eta gero gehiago. Carmele, G eta Ander. Zein bila mandiaten, ontxe Bai, hori ez hongo da. nintzen. Bai. Hau bukau da gero, taxi bat hartuko, Eta leketxoa, leketxoa. Lekitxoa. Lekitxo. Bantzua. Anak hartuko zaitu besoak. Nahi dete, baina. Plan polilla. Esan duzu duela 20 minutu, Iban, ze gogo daukan orden pixkat jartzeko Bai, nire bizitzari. zen. Errutinara Beira, bueltatzeko. balak iso zen errutuna, iraila da. Bai. Eta iraila. Udan gaude, uda da, Udan gaude, baina iraila ere bada. gaude. Bai. Eta irailan berez gauzak hasiteia, eta nola ez, lehen osan dauna, kirola. Bai. Kirola eta gimnasiora apuntatzeko, gogo hori, ez da? Bat, danak apuntatzen gara, eta
bigarren astean, desapuntatu egiten da. Jutega, pare bat klasein eta berriz eskun kasko. Eta beste batzuk kirola kalean egiten dute. Zarautzen adibidez, nire lehengusua unaxek kale fit egiten du. Bai. Kale fit? Hori jon ere egiten dut. Kale fit? Bueno, gauza da. Kirola itezu bai. A ver. Geneukan hemen gidoi bat, eta ez, bueno, berdin dio. Barkau, gimnasioa bai ala ez. Bai, baina gero esan behartzen nidan hori, eta gero nik hori erantzun, eta gero zuk hori, eta gero nik txapa hau dena, baina oso ondo. Esti, sentitzen dut, beti ez da posible izaten. Baina bota, bai, hori da. Lehenik eta behin, zuek kirolik egiten duzu, jagoazen gaira, ze bestela. Por cierto, barkatu, aipatu zu zure lehengusu Unax? Unax? Nik ere badaukat lehengusu bat Unax izena duena. Aiba! Nere besoetakoa da. Aiba, ni ez. Bueno, edo zen, ze gaur 18 urte bete. Wow! Zorionak Unax. Egiten duzu kirolik, Jokin? Beharko nukena baino gutxio. Baintxe momentu. Behar duzu, ala? Bueno, mugitza beti ondo da, torre, ez? Mugitu... Mugitu bitzen ez, baina eskartuko nuke denba pixka gehiago ukitzak kirol gehiago egiteko. Beraz, demora kontua da? Gaizki antolatzen aizelako, baina bai. Demora izan badaukazu, baina gero horratera egin behar da. Marito? Nik dantza egiten dut, kirola da. Bai. Baina gimnasiora juteko itura hori, adibidez, ez. Zu gehiago igual kalean orduan? Bueno, dantza... Bueno, estudio bat egiten dut dantza. Eta oso ondo dantzatzeu, elkarrekin dantzatzen genu, juten ginen. Horrez agutu ginen, dantzaiten. Eta behintzat batek ikasi du dantza? Bai, dantza. Eta egia esan dantza kalean egitea placer bada, hori ere esan behar da. Bai, txitan egiteko aukera daukagu, edo igual ez da oso ohikoa. Nik garaikidea egiten dut. Aiba! Hori zen dantza mota da. Dantza garaikidea, motel, Iban. Dena kontemporaneo. Hori bai, eskoitin kontemporaneo. Ez que aurrekoan ikusi nun sofa juntzala eta... Eta hanka oso elastika da. Eta nire amak esan zian, aizu, neska horrek dantza iteutanik. Keba. Eta baina baletara egiten duzu. Eta baletara egiten duzu. Aktoria da. Zuma gauza. Eta zergatik ez duzu kalean gehiagotan egiten dantza? Bakarri bada. Ja, nik uste lotxa puntu hori edo jendeak begiratzearen kontua eta... Gaur guztia azken eguna. Txalo bero bat, oian, Marito! Ondo, tirapu gorra zukan jarrita, bai, baleterako. Hau da barra. Torri. Marito! Hemen. Bai. Ja, txalo jodizugu. Ez dago, begira. Hemen ezin da zer kontatu, Jana. Baina hemen ezin dut egin egin. Ez, ja, baina. Hemen, heldu. Barra, xo. Baina baletean ez da izona, justo. Bueno, lasai, nire ondoan zaude. Bueno, zu plietar lebe batzuk eta jazta. Zela sektasuna derbi. Hemen ikendengo naiz. Ez que ezin da ez dago lekurik. Bueno. Ya está. Hau ez da garaikidea. Lekitxoko festa eta juteko kogodana jutez. Iko deur beste zerbait. Etxareko hau bat eratea. Zer da, dena txakurtu edo? Iban txakuer txalea, Errepente, bajonazo batek eman dit. Bueno, Iban, jareko gara beste zerbait dantzatzen. Altxa gaitzazu zuki, Iban. Ez da zer emasatzen, nik kontatu behar nuna zaleno, gaiz aldatu aurretik, gimnazioetan badakizutek gaur egon ez bazea juten, automatikokin desapunta hoik ezaitu, Bai. Neri nengo urtien pasaztite. Gaur kirolari etorri nahi, ikusten dut. Ai. Lehen urtien pasaztite. Uste dut iritxera momentu zure bideari. Bai. Seinale bat izan da, Iban. Lehen urtien apunta honitzen da, enaitzen jun irailera apunta honitzen da. Abendura arte honitzen jun. Eta junitzen desapuntatzea eta esatzen tiempo. Ya tiempo desapuntau. No vengas. Zenbat aliz moztu zaituen zure bizitzan. Karo, zain dut. Zure amak zenbat aliz moztu zaituen da, gaur zure buruak moztu zaituen, da? A ver, hori, juna izela nire konfidentzazko tokire galdetzea, pues a ver, kirola kalien, kirola gimnazio baten barruen, guazen ikustea jendiek pegeran. Kusi. Bueno, cuadrilla, gaur kirolari etorri naiz, ikusten zuten bezala, ja iraia iritsi da, ziga pixkatu udako kalori guztisek erretzen, zu kirola, aire librien, gimnazio baten barruen nola gustatzen zatzu?
Aire librean. Oso ondo, euski bizkatekin da. Venga, hori da tarratoia. Oso ondo, goizien goizo. Venga, ba, dano bat egingo deu, futin. Bat bi, oso ondo. Bat bi, hidratazio pixkat goizean goizo. Zemuzea? Ongi. Ondo, hidratatzen. Bai. Erantzazu gura, oso importantie da, ura eratea, kirola ekenek H2O. Kirola, gimnasio baten barruen edo kanpoen asio ez du? Barruan. Bai, Nahiago dezu gimnasiako materia ondo ikusi ez da, gertutik. Hori da. Dano batea, egunon! Oso ondo. Kirola ekena izago izien goizo? Bai, batzutan. Batzutan, zema kilometro? 7 kilometro. 7 kilometro. Baina ez futin, ibiltzen? Bai, lasai. Nahiago dezu aire librien edo gimnasio baten barruen? Aire librien. Bai, oxigenoakin. Oxigenoakin. Oso ondo, basegi aurrea. Vale, eski. Zuek etxatea lehengo, Hori zer da, gimnasiako materia baita ere? Baita. Etorri zaiona, bai. Ui, badikoala, etorri nola da zure izena? Aritz. Eta Aritz eta zure izena nola da, cariño? Maria. Eta Aritz zertzeaten, un ezagutu zinaten? Aldezarrean, baina Aldezarreko... Kotilla zea. Oso kotilla nahi. Aldezarreko gimnasio baten, Aldezarreko taberna baten ezagutu zinaten. Taberna. Hemen oso ondo, ze polilla. Futin. No, footing no, voy andando un poco ligerita. Rebaja kasiko balitzake bezala. Bat bi. Oin ingo deu, aerobik pixkat, goizean goizo. Orduen, cuadrilla, inberzutan eri jarraitu. 3, 2, 1, gora, bera, beste eskoakin, gora, bera. Kaja, zemuzea ondo, izerditan, kirola itxen goizien goizo. Bat bi, buelta, txalo, pum, goizien kirola itxaldezu. Kirola arixezea ez, baina ondartzan kirol pixkatin gozu paseotxo batzuk eta. Bueno, nahizean behin, txillakin. Bai. Oso ondo, cariño. Gauzak usteko. Bai. Baina kontuz, lapurrakin da, Txalo. Kena liontan, kontuz, egule berda? Pa. Bun. Vale, eskerrik Ala, gero arte, karo, ondartzare jendea jutelako kirola, ja. Zeitzate kirola iken ondartza zoazte, pareja zeate! Ze politia da maitasuna, musutxu bat. Berdin, eskerrik. Musutxu bat zue biok. Aize politia! Zu ezen nahiago dezute kirola aire librien ikie, eo gimnasio baten barruen? Gimnasioan. Bai, Hobeto. Zeba, hemen argumentu pixuzko bat hori izateko. Beruak otzunian, Bai. tienes ahí aire ventilado. Airea kondizionatua. Aire libre. Libre. Bueno, edo Euskal Herriak hitz egin du, eta jendea baita ere behitzeko hori importanti izetea. Nobixua gota. No, baina igual nobixua dako zu, gimnasisuan ezagututa. Nobixua horreatik. Nun? Gimnasioan. Bai! Ai, esplikatu iazu, hartu mikrofona, zure momentua da. Lagun bat neukan, Bai. eta justo bera nahi esan. Bueno. Hori da, bai, korrika pixkat martxa, venga, ala ondo segi bikote, agur. Bueno, manik hasi berkoat igual gimnasioa juten, batiz bat ez kirola itxeko, baizik eta bikotek idea topatzeko. Es que... Asmoa da, Iban. Saiontako... Bat bi, futin. Ambiente pixkate, Esaten baizu, Iban, saioko zuzunaritzak. Zoaz konfiantzazko zure tokira alderdi ederrera, eta galdetu, kirola kanpoan edo barruan. Eta galdetu dut. Bai, Iban, hori da zuretzako beti, aitzaki bat esateko, eta ligatu zen, noiz, norekin. Es que beak ligatu nahi eta ez dakin nun. Baina konturatu naiz, oñati arrazan aseneko nenezka hau, oñatiko gimnazio batea jun berretela, han ligatzea dako. Bai? Orduan jun berret oñatiko gimnazioa. Uste zue, nun ligatzea lagio, gimnasio baten edo kanpoko kiroletan? Ni atzo apuntatu nintzen gimnasioa. Lankide baten gatikan, Maider, musu bat, egun ematen jungo naiz ni. Maider imaz? Hombre! Nire gelaki die da Maider imaz. Bueno, sin más. Ba, kontua da, esan diatela gimnasio hortan pila ligatzea da. Bai! Eta orduan igual ni motibatu jungo naiz, baina jendea jutena ondo jantzita eta prepatuta eta... Hori da beste gauzat, ondo jantzita. A ber, mesedez. Lehenogako garaiko estilismo horiek notan... Ikusi gaitu zuen nogaren bideoan. Baina jendea juten da konjuntatuta, ningunen ikusi nun bat sartzen plataforma dun zapatak. Horrekin ez dakit baina hori zen bezalako pixu, zeia, muskulua. Geo pasan nintzen da zen gluteotako makina hortan. Zapatoiekin? Bai. Eta baita ere, errepatan diru asko gastatzen. Bai. Bai. Debate euki dugu, ja. Gaur da kanpoan edo barruan. Ja, baina, eske, leheno ikusi dute denda bat, korrikalari eta ziklismoari hortako erropa bat.
Jesus! Maria eta Jose. Galtza horiek, zeita egan bakarrik eta Arropa teknikoa oso berezia, miren. Teknikoa baita. Korrika bakarrik eta Euskal Herriera bueltatuta, esan berra dauket, Euskal Herrien oso gomendio hona dela, kanpuen ikirola, ze H2O eta CO2 asko dago, bertan dauden, pinu guztixen gatik. Nik izakit gaurko gaia, eta izu gustatu, ba esan. Begira, ez du tontaz hitzegin, nahi. Kirola kanpoan edo barro, ba ez ez importa, ez da orain pinua gora da bera, eta kulote batek asko bari duela, no gara. Stop! Artziniegara mesedez, bai? Eso ez du bat? Artziniega, Nerea, zu kirola kanpoan edo barruan. Mira. Ez du eratzuko. Barruan fotoian. A ber, entzutia zue? Bai, zuku. Bueno, lortut, pilota, nola gaur daukagun gaia kirola, ba, bueno, saiatuko naiz, hemen ikusi dut gazteak futbolean jokatzen, tokak egiten, egia da soinekoarekin eta ezingo dudala, baina, bueno, venga, azkar esan, zenbat toka egingo ditut? Apostuak. Amar. Gehiago, beti gehiago. Nik bi. Amar. Venga, ba, Hiru. Bat, bi, hiru, lau, 6, 7, eta jazta. Eskerrik asko. Bai. Bueno, esan bezala, gaur gazte gura, eta arratzalde honetan apar festa auki dugu, gur bildu gara, eta bueno, sentsazio arraroak aurkitu ditugu aparrean sartu garenean. Ikusi bideoa. Artziniegako festetera etorri gara, eta badakizu ezer umeak pozarren ditugu apar festa dagolako. Aizue, ni haiekin noa! Gaur, herriko jaiak dira eta gaur da umearen eguna. Eta, ikusten duzuenez, parranda eta falta. Gaurko da eguna pizkatu men inguruan antolatuta. Orduan goizean izan dituzi puzgarriak, izan dute baskaria, eta gero daukate gaur apar festa eta urarekin jolasak hori. Aprobetxatu seguraldi hona egiten duela, hori. Udarako azkeneko txampa ospatzera, hemen herriko jaietan. Ni berez, amengoa naiz, baina ez naiz hemen bizi. Eta gurasoekin eta egun pasa egitera eta lagunekin. Gainera egiten duen eguraldi ikainarekin. Aurten antolatu dute herri baskaria, baina umentzako bakarrik. Hor makarroia da, eta, ondo. Gaur izan dugu plan ederra. Goizan izan dugu gaztio intxablea, gero egin ditugu makarrona izan dugu. Ez dira atera oso ondo makarroia. Eta nortzuk aldatu du? Nik. Daukagu apare joku batzuk eta ere bai dutan bat, pandemian hasi ginen pentsatzen zer egin txikentzako eta auki bat bezala, ura dauka, 1000 litro dauka, eta zuk pilota batekin ematen duzu puntu batera eta erotzen basara, uretara. Eta gurasoak ez zarete animatzen uretara sartzera? Da ez daukagu adina ja. Ni normalen ez, gu hemen gaude ikusten, trago bat hartzen ikusten umea. Pasatzera ondo eta jolastera. Bustitzeko eta emateko txango bat. Eta zuek animatzen zarete tanke horretan esertzera? Bai. Ez ditu beldurra ematen? Ez! Ai ama, gazteria. Azkenean animatu naiz eta, sentsazio pizkat arraroa da. Baina, super ondo. Zuzko zizen dago ez bakarrik ez? Eta aparta ez da. Apar festak ere bindurra patik Bueno. A ver, tirapu jo fuerte timbrea. Tirapu, asarre dao, ez? Asarre gara ingo dugu tokizka. Baina bera bitxe gabe, Bego Viñuela! Hola! Txaro! Bego! Hola! Bego! Ongi etorri. Hauxe, izango da gaur zure tokia. Eta... A ver. Ia ber. Nira barratzen duguztia begira. Zure lanbidea da... Interesgarria. Iban, Marito, ez dakizu ezer zuek? Ez, egia esan ez. Te lo juro, gaur gaina birok itzin deba. Ez dugu jakin nahi. Izan dut lehen hor kanpoan zuzendaritzarekin. Gauza pasada hemen, udara guztien ezana pasada. Jokinek ezakit? Jokinek ezakit zein dan. Gaur ez ez zautzen. Lego, ez zea inor. Ja bizitzan, Jokinek ezautzen zaitu. Demala, ez que ikartze genuen lanbide bakoitza bazekin zein dan. Gaur ez. Izan dut hor lehen konversazio txiki bat zuzendaritzarekin, bere lanbidea, ze gauza asko jakin behar nituen. Eta kamerinotik Nogaresek entzuna. Ala! Orduan hori da. Baina bere lanbidea hitz bakar batean defini liteke.
Ze lanak orain, nezakit. Pentsatu, ita. Venga, hasi, bueno, zu iso. Marito. Egia esan oso galduta nago. Kriston lukazua daka. Bai, nik esango nuke artista, baina ez dakit zer artista. Artista oro bar. Bai. Kalean esaten daba, aio artista! Artista, agur! Eskulan gilea dolako zerbait, baina... Iban. Nik esan nuke artisten munduekin lotuta da hola, baina bea ez dela artista. Bea da artisten bestaldiena, representantie. Vale, oso ondo. Jokin? Artista representante. Ai, bazakit, nik Luka ikusita gustatzen zait, baina koloreak oso ondo erabili ditu eta hortan oso onak izaten dira psikologoak. Oh, mama! Hola! Lehen da biziko pista. Ze oso ezki, bueno. Lehen da biziko pista. Nila badake. No, egitatu paperean. Lumak ditu, baina ez du egan egiten. Ui? Ez dut irakurri, Antioge gabe nao, ez zer irakurri. Horrek despista hori nao. Bai, ez? Bueno. Lumak ditu. Baina lumak ditu bere lanbidiek, obeak. Lumak ditu baina... Claro, ez du egan egiten. Ari gara bere lanbidea ziban. Lumak ditu, baina ez du egan. Bueno, baina horrek aukera asko ematen ditu. Romulo eta Remo ez da. Bigar. Ideia asko ditut tintontzian. Pintorie. Idazlea. Ez. Eta azken pista. Ni pizka jolasten nahi. Poeta. Ez dakit. Galduta. Jolasten nahi naiz bestia despistatzeko. Hirugarren. Hau, berez ja. Letra zalea da. Ipuinak idazlaria. Poeta. Poesia. Ilustratzailea. Egiten du letterin, olako zerbait. Letterin? Bai, hola letra politiak eta kaligrafiak egiten. Hori da Sarako Zarrek egiten duna bere senarrarekin, letterin. Hau da, beste gauza bat hau. Beraz, eskerrik asko tirapurre redoblea. Bego, hau da zure momentua. Zure lanbidea da? Kaligrafoa. Kaligrafoa! ¡Estás mauite! Nola sortezula? Ez que ez dut entzun hitza, oza, entzutet hitzeiten nahi zinatela gauza bati buruz, da esanen. Baina zeu pentsatzen zenuen grafologa nintzela, ez da? Hori uste dut nik pentsatzen duela. Ze esan nire lankidei, idatziko dut nik zerbait, eta esango dit nolakoa nahi zen. Hori entzun deni. Hori, ja. Orduan, kaligrafo bezala ze egiten duzu? Bueno, lehenik eta behin aztertu egiten ditut antzinako dokumentuak eta fijatzen naiz nia nolakoak egiten zituzten letra, zelako herramientak erabiltzen zituzten antzinean, eta gero nik erreproduzitu egiten ditut, eta gero egin dudana nire letra propioa egin. Zure letra propioa? Bueno, bai, nire estiloa edo lakoa, bai. Ariak, kalibrita hauek bezala. Baina eskuz, hori da tipografia, hori da ordenagailuz, eta nik dana eskuz. Eta bego, eskolan ere letra hona zenuen? Bai, nahiko ona, bai. Eta ze momentutan erabakitzezu zure lanbide bezala? Bueno, nik arte ederrak ikasi nituen, eta han konturatu nintzen letra gustatzen zaizkidala, baina logotipoetan fijatzen nintzen eta olako gauzetan. Eta orduan esan nuen, bueno, bilatuko du zeo zer hori konkretuki ikasteko. Eta joan nintzen Bartzelonara, master bat egin, gero itailerra, eta bueno, egon nintzen, leku askotan? Bai, ikasten. Ze erramientaz tresna erabiltzen duzuzuk idazteko, lumak benetan? Bai, benetako lumak, bai. Gaztierenak eta bai metalesko lumak edo... Baina edozein erramientarekin egin daiteke kaligrafia. Osa, ez duk tintontzian sartzen duzu luma bat? Bai. Eta idatzi, gero argizari bizka da, seilua jarri, eta uso batek eramaten du eskutitzuri. Bueno, ez, momentuz korreoz bidaltzen ditu gauza baina. Eta zure bezeroak zeintzu dira edo nork kontratatzen ditu zure zerbitzuak? Bueno, alde batek daude partikularrak, eskatzen didatenak eskutitz bat, edo eskontzarako zeo zer espezial bat, edo markak, adibidez, hainbat markak ulertzen dute hau personalitzatuta dagoela eta esklusibitatea dela, eta orduan haien produktuak idazten ditut. Eta ze marka famosoekin edo ezagunekin? Bai, askotan egon naiz Dior markarekin, Loewe, Tiffany's, bai, askotan. Haientzat idatzi izan duzu zure letra? Bai, perfumezko fraskoetan idazten dut bezeroaren esaldi bat edo izena. Ardo botiletan, adibidez.
Bai, ardo botilletan askotan. Bai, nire bodako zuri kontratako. Hori da, bai. Inbitagoen izenak eta jartzeko. Bueno, niri gustatzen zait pilo bat egiten. Eta kaligrafa asko daude? Ez da osoikoa, ez? Entzun bentzat ez da entzuten. Badago jende asko egiten duena kaligrafia, tailernik ematen ditut tailerrak eta betetzen dira, eta jende asko dago interesa mostratzen dutenak, baina profesionalki egiten dugunak ez gaude asko. Moda bat egon da umeen artean duela gutxi, ez? Erosten zituztela hola kolore eta baina hori da pizka bat leterina edo da beste leterina. Aipatu dugu leterina. Bueno, agian zaletasuna edo sortu daiteke. Bai, gustu. Bego, ni asko fijatzen naiz letratan, benetan esate dizut, eta lehen hotzitzaiten gustatzen nire letra, eta gazteagoan nintzanean. Bai. Txikiagoa, ez bueno, txikiagoa nahi. Gazteagoan nintzanean, nik asmatu nun baitaren, nik nola nahi nun idatzi. Bueno, benetan. Nik aldera badaukaz zeatik, eta abetzuk argizie badaukazun, porque nik 24 urteia, eta 24 urtetan dudago ez dit inork argitu. Zeatik, medikuek daukabe letra txarra. Ba, nire teoria da asko ikasi dutelako eta apunteak oso azkar egiten dutela, eta ez daukate denborarik hain... Bada, teoria bat. Bueno, nire teoria baina, izan daiteke. Daukagu hemen arbel txiki, daukagu arbel bat daukagu. Idatzen ezake mesez gure saioaren izenak. Bai. Nik hauenekin. Estorri zuen, Bego, zatoz. Jarri zuen, Bego. Bueno, ez dakit ze eskurekin idatzi beharko zen duten. Ni eskerrekin. Hortik ondo? Vale. Aukeratu kolorea. Venga. Ba, biak. Gora eta Vale. Bueno, zuk azaldu ze letra tiporekin idatzi. Bueno, egingo dut nire letra tiporekin, bale? Nire eredu, asmatu duan ereduarekin, bale? Ze izen du? Ez dako, Bego Viñuela. Bego Viñuela eredua, bale? Bueno. Marka importantek izen luzea dauzkate. Izan daiteke hau Bego Viñuela gora bihotzak letra tipo? Bueno, unikoa izango da, bakarra izango da. Gora bihotzak eta behar zure firma. Lasai, gora bihotzak, bale, badakiten. Venga, noa. Letra tipo baten izena, Bego Viñuela gora bihotzak. Hipnotizantia da. Bai. Eta marratik atera gabe. Hombre. Pixa Barbie, Gainera kolore horrekin eta... Ze polita. Ze poli! Txalo ero bat, Ingo dugu gauza bat. Zuk zure gora bihotzak berdin eta nik nereak, hola gordeta aukiko dugu guretzako. Ez duzuen ere ikusi. Bai, Julen. Baina, Bego, Esan. Nik usatean, Bego... Superpolita, berago, ikoto. Vale, non. Gero moztu daite. Benerdia. Mostekoz. Bueno, hau ja badaukagu, ez da? Hau jartu dugu. Nik Bego galdera badakar. Zebaina eskuz gutxi dazte deu. Bai. Dan ordenadorez. Orduan, etorkizunean letrak aztertuko jendeak zehaztertuko du. Baztertuko du nola gauden. Osea, ikusiko dute ez dugula pintzelarik eta katzarik hartzen. Eta ikusiko du. Ojo. Bueno. Hau aztertu beharko luke ni nolako naizen jakiteko nork? Bai, grafologo batek. Grafologo batek. Eta ezkerrak eta eskuinak desberdin idazte dugu? Bueno, a ber, normalean ereduak pentsatuta daute eskertentzako, baina, bueno, normalean papera mugitzen zuzentzen da. Animo. Ni adibidez joaten nintzen beti, ikastolatik etxera esku guztia zikinduta. Ezkerrarekin nik idazitakoa gero pasa egiten duen da. Hori kurioso dik uzaten. Bai, hori grafologo batek eziko badu. Miren bera da kurioso xamarrak. Beti uste be politia. No, vale. Baina ez dituzu elotzen letrak. Begira zuk bai. Esto ya... Esku hona barda hortako. Aizu, nahiko politia, Pasando, txalo, vale, konforme. Vale. Bueno, nabarmen irabazlea nor, eta besteak egin gara saiak. Lehenengo beak, gero miren azkena Julen. Baina importantena jokatzea da, Bego, eskerrik asko. Gu orain jokatzera guaz, lekitxora, Ander elordui oraindik ere antzarrari lepotik helduta izango baita. Bueno, edo ez, zakit, Ander? Zakigu. Konexioa, badago? Ander? Lordu, bai. Ondik hemen jarraitzen dugu bai, Julen, badakizu Euskal Herrian bedeguzela kostaldeko herri asko, herri polite, bakoitzak bere xarma dekona, eta gaur Euskal Herri oso nora eta lekitxora etorri da, bueno, parte bat nerarekin hartzinegan eta besteak, bueno, zuek platoan, baina besteak ona lekitxora etorri dira antzarregun nau ospatzera. Atzo esaten dutzuen badeko gula zuentzako sorpresa bat ostegunerako, hala,
bigarren pista baleko gula, zebai, sorpresa Karmeleta biok emongo dutzuegu, gogoratu atzeko pista, ez dela jatekoa, ea asmatzen duzuen bitartean, gaur arratsaldean hemen grabatu dugun antzar eguneko bideoa ustnotzuet, gozatu eta ikusi zelako golpak hartuta bezen. Egutegian gorriz markatutako eguna da gaur hemen Lekeition duguna, antzar eguna. Bagoazen, deskubritzera. Bale, ikusten dutzuegu hemen arraunekaz eskuen zeuretara soazia. Bai, 51. numeru gara, bostean daukagu ordua sartzeko, baina ja pizkatan intxuo sartu da, ber nervizua. Zenbat soazi itxasontzien? 30 bat inguru, ez daki uslan helduko gari, baina bai. Neuna zangortin arrapatzai, lianabe. Eta zelan animatu zara? Launa izan dira, launa izan. Urduri zauz? Bai, oso. Bueno, hemen, neska gazte honek topa dugu arraunagaz eskuen. Eskerrik asko gazteaitz. Daroia, 30 urte baino gehiago batelian jun bari. Baina urten, neure zeme bilatoiaz. Eta zemena osila honek indoize. Eta zauztan, ama etorriko zara, bueno, bale. Da, urdurina hoe, zeme bilake bilatoiaz. Ez da beste gauza hoitxik, baina, igual, jo que se, eso zerra purtu. Amor de madre, isaten dana, amor de madre. Bueno, Joseba, hemen zabizo, keagaz, atzera eta atzera, zenbat urte daro honetan? Mordozka bat, 30 bat, 30 urte. Eta zaila da? Zaila ez da, lo que pasa, 3 ordu negoen behar dela. Eta gero, lauretan sokera esatu zenean, esan otore berdozu, eran barik eta juerga barik eta ez barik. Baina gozatzena hori bai? Bai, hori principala. Guk hemen Lekeitzora etorri gara, eguna pasatzera, eta bueno, antzarak bezalako festa bat ema nola ez etorri, ezta? Behin jakitun batek esan zuen, gora bihotzak eta bera prakak. Haupa Lekeitxo! Gora bihotzak eta bera prakak! Begira, animoa berriz ere nola egun zaion, Gure bale saioarekin hitz... Tibrea! Bale, tiran ulertuta. Bigarren konbidatu gozen kanpora. No gale! Guazen! Venga, laguna dizkide, bidaide. Bide lagun baten mila guazio. Ai, ze jator da guretan. Ni honek gaur hemen. Ui! Kanpora harta? Baina harta zeba? Zer gaitik? Ai! Mira, ze hartza! Kusi ze hartza! Aiba, ze hartza! Ui, pizkatu indurtu inda. Bai, aurrak ere usatu egin ditugu. Hartza, zer ez dut ulertzen hartza. Lasai, oain esango izut. Eske Sara egon da Berlinen. Bai. Berlinaleko, Berlinale, da zinemaldi festa bat, festival bat. Zinema Darama, arrantzak osoan nogalesek ensaiatzen Berlinale. Ini gabe. Berlinale? Hori da. Berlinale. Hori da. Ale Berlin. Han egonda. Eta han egonda. Eta... Ze jaialditan esan dugu? Berlinale. Hori da, eta. Eta han... sariak, ja, hartzak. Baina, han ez dira urrezkoak eta zilarrezkoak horrela? Bueno, baina, ze gertatzea. Hori, non? Berlinalen. Enegabe. Eta, Berlinale. Sararen lankideari bat eman zioten, eta berari ez. Eta nik nahi izan diot, gora bihotzakeko hartza oparitzea. Ez da... Berlinaleko jaialdiko ez da? Baina gurea da. Baina gurea da. Zarakozar! Zarakozar! Zatoz! Zure hartza! Gure eta zure hartzaren besoeta! Zerrekanko, miren! Zerrekanko! Arra! Ongi etorri. Bueno, hau da, arrapizatzen Itz batzuk. Ba, eskerrik asko Euskal Herria, oso pozik nagon, saria erramandet, eta beakin ingo heldo gaur. Hoi da! Bai, denok sartuko zarete... Denok sartuko gara. Familia. Denok sartzen gara. Zer moduz, nola zen? Jaialdia... Berlinale. Ez da bate erraza esaten, Guri kostatu zitzaigun pillo den. Berlinale, baina ez da bate erraza, Berlinale. Eta neoan ensaiatzen Berlinale. Baina Julenek dena kontatu Berlinale. Guai dago, ze orain dago mundu guztia etxean. Probatzen. Berlinale. Ez da erresa, Erreta Esan hiru aldiz segidan? Berlinale. Ba, ikasi dugu gutxi asko? Nola esaten den? Ba, honekin barura, gero material gehiago daukagulako, ja barura. Honekin barura. Meseen barura. Hombre. Zoma pixatzeo. Ez que pixatzeo. Joan, jokinen ondo utziko dugu? Jokinen ondo utziko dugu.
A ber. Aparka hemen. Zuretzari. Venga. Ondo zaindu, Hortxe Maritoren aldamenean zure tokia esanako zan. Palita, ze modoiz. Oianita. Claro. Claro. Txu. A ber, eman diezaioke zue berriz ere mesez elkarri muixutxo hori? Ze ba? Zentzate, pareja! Hori izan delako Maritoren eta Sararen arteko muixua edo Teresa eta Mimiren arteko muixua. Atzea junda. Jode, deia junda. Etorri zanean Sara, etorri baino pixka lehenuo, Ibanek esan du. Sara niretzako beti izangoa, Goenkaleko Mimi, eta gero esan dugu, Oiana Marito, Teresa! Ibanentzako eta Euskal Herri herriantzako, ez? Eguen dio, askotan esateate, Mimi! Ondo. Bueno, Mimi eta gero, gauza batzuk, batzuk. Berlinale, beste Nik aitortu behar dut niretzako ere alazin. Ezagutu arte. Asko maite dut, Ezagutu arte. Uda ondo zara? Earki, bai. Lasai. Augustu lasai. Bai, nire pixukidea zaintzen. Ondo. Leterin pixka praktikatzen? Leterin, gero esan ez gainera, ez dakit nork esan duen, modan dagoela gazteen artean, leterin da ze pasatzen. Orduan, deskansatzeko demorarik eta? Agustun bai. Guain ja iraietik aurrea, jotazu lan desente dakat, urrengo jabetetan, osea, que, bueno, deskantxo pixkat hartu dut, eta... Eta zaiz, udara luzatzen pixkat, egun horiek luzatu... Bueno, baina urrengo asten hasiko nahi zinemaldian lanean, osea, que egun batzu falta zizkit, eta gero ja jotazu. Hala ere, zuretzat urte hau lantxua izan da, zentzu honean, imaginatzen dut, ezta? Bai. Hor, normalean buruan tximeleta asko izate ditugu, zuk erle asko ibili dituzu. Bai. Erlantzatik erlantzara. Ba hori da, baina kasuntan 20.000 espezies de abejasekin iblizarete, besteak beste munduan esango dugu, eta arrakasta gainera. Bai, kriston arrakasta aukidu pelikulak, merezi du, ez dakit ikusi ez duten, baina zoragarria da filma, eta nila gidoi erakurri nuenean, pentsatu nuen, ostra, hau bada berezia, hau bada potentea peli hau. Oso barnera sartzen zan hasieratik historioa, eta gero ja grabatzen geunden, eta ikusten estik nola jentzun lan, eta pentsatzen nuen peli hau ondo jungoa. Baina, enun espero horren beste, eske pasadat izan da. Bueno, eske Berlinaleko jaialdiak 10 minutuko txalo zaparra da. Bai. Gainera nik pelikula lehenengo aldiz, Berlinen ikusi dut. Ze jaialditan? Berlinalen. Esan egin gara, ja ikasi dugu. Film Festival. Bai, aurretik endakan ikusita, ez duen aukerarik izan, eta orduan Berlinela jo nintzen, eta lehenengo aldizan ikustea izan zen super emozionantea. Eta benetan, egon zela jendea 10 minutuz segidan jarrian txalo jotzen. Benetan egon zela. Eta zer nola jasotzezue hori? Ba, ez gau ganden pixka flipatzen. Ezkerek idun ze pasabartzan, pelikulakin. Orduan oso emozionante izan zen, oso polita. Ego kiston parranden gendu gainea. Berlinen gainea. Oso ondo, bai. 10 minutu, Bai, jendea txaloka, 10 minutu zutik. Zutik? Gaina, madre mia, nola boka bartzuten, bai eskuek eta bai izterrak. Zente... 10 minutu zutik, personak egon egin behar du, eseri gabe. Madre mia. Baina zuk esan duzu, erlauntza, espezies de abejas. Bai. Zuzer, bizizara pixat erleen atzetik? Edo egin datoz? Davide, nahi erleak bereziki itzaizki gustatzen. Bildur pixkat ematen zidaten, baina ia da, bi proiektu hauen ondoren, dermente baina erle bat urbiltzen zait, eta pentsatzen zu nire laguna zara. Zu nire laguna. Eta dermente egin detorrala... Laguneta zaia. Laguneta. Bai, eskerrik asko. Eta guri hemen, lagunak honea ekartzea gustatzen zaigu, ez fizikoki, baina bai pantan. Erle bat ekartzea. Erletxo bat. Bai. Zure erle lagun. Kaixo, Txarini, preciosa. Bueno, askar bidaltzen duzu galdera bat, zen ere umeek ez dozti izten momentua gaur bautez. Zer esan duzen nioke, Txari, orain dela 15 urteko Sarako zarri. Bizi guapa maite zaitut. Atientza eskuminak, galdera, Galdera potentea, Dela 15 urte, nituen 28 urte. Orduan, zer esango nioke? Mundu guztia orain kalkuloak egiten. 43. Buruko, esango nioke segi horrela. Osa, segi gustatzen zaizun lana egiten, batzutan gure lana komplikatua da, ez? Zentzu batzutan, beste batzutan zoragarria da, eta nik asko maite dut, baina
nire buruari esango nioke hori, jarraitu, proiektuak hartzen, erronkai baietz esatez, gauza asko bildur asko ematen dute, eta horri aurre inbertzaio, eta, bueno, kostatare aurre indiot, etorri dien erronka guztiei, eta hori, hori esango nioke. Nahikoa esan diozu, eh? Bai. Beste gauza asko ere bai, baina, bueno. Telebistan oraindik ere esan ezin litezke. Telebista zitzen dugu, baita zineaz, eta antzerkia. Antzerkia indezu, eta irakasle ere bai. Baita ere, bai. Umetxekin ibiltzen naiz. Bueno, hor ezagutu ginen. Hor ezagutu ginen, bai. Eta zer da gehien gustatzen zaizuna? Telebista zinea, antzerki, irakasle, zaila, Zaila da, bai. Niri interpretatzea asko gustatzen zain, nire pasioa da. Orduan, interpretatzea balin bada, edozein arlotan, ongietorri izan da dila, ez? Antzerkia igual izan da gehien egin detena, eta asko maite dut, baina ia da baita diez, zine asko gustatzen zaidala, ez? Kamara horren gertu, txikian lan egite horrek, emozioa eutxi behar hori, eta zinean lan iteko modu asko gustatzen zait. Baina klaseak ematea ere asko gustatzen zait. Umeekin nik oso harreman ona dakat, asko gustatzen zaizkit, eta oso pelika iruditzen zait. Osea, bueno, denetik, gauza asko egiten ditut, ez bakarrik interpretatu, eta zuzendari laguntzei ezale biltzen iz askotan. Zu, txika, polifacetika máxima. Bere kurrikulumean hori jartzen du gain gainean, Iban. Polifacetika máxima jartzen du. Eta indik ez du lan danetatik, irakasle, aktor, dana. Zein da eskerronekoen nena? Entendiu diaz. Antzerkia da eskerroneko... Karo, en directo zaudelako. Karo, en directo zaudelako, eta horre egiten duzunean, jendea hortxe duzuelako, eta txaloak duzunean jasotzen dituzelako. Orduan ikuste dute... Niretzat erronka hundina beti antzerkia da, antzerkia da beldur kakotxen artean gehien ematen ditena, eta errespetu, nik antzerkiari errespetu handia diot, eta gustatzen zait lan oso fineitea, gauzako sondikas eta eukitzea, naiz bastante alemanna, zentzu hortan, eta respetu handia diot, baina asko ematen dit ere. Sara, nik zalantza badakatz, esan dezu zuzendari laguntzaile bezala itzezeala. Bai. Zer da erresagoa, antzestea eta argibidea jasotzea, edo zuk aktoreari ematea? Nik uste dute... nik normalen zuzendari laguntzaile bezala argibide asko ere ditut ematen, lan hori normalean zuzendariak egiten du. Baina, niri gehi gustatzen zaidana da aktore bezala lan egitea. Hori da, beste lanak ere gustoko ditut eta denetik egin behar da, ze askotan igual aktore bezala bakarrik, igual behar dituzu lan gehiago egin, eta gustoko ditut. Baina niri aktore eta lan egitea, eta gainera niri prozesuak, entxegu prozesuak izugarri gustatzen zaizkit. Bantzez lan bateako, etentzea hilabete bat, obi ensaiatzen, eta ni prozesu horiek piloa disfrutatzen ditut. Dago etxean bakarri bat urduri. Zein. Ze ikusi du hartza handi hori, eta esan du. Galituko gana? Ez. Kaixo denoi. Adios. Bueno, nik jolasoa proposatuko dizuet, eta honako izango da. Ranking bat egin beharko duzue, 3 aukeren artean. Eta Sarari gehien gustatzen zaionetik, gutxien gustatzen zaionera, ordenatu beharko duzue. Gero bere rankinga egingo du, eta bueno, ea nork asmatzen duen gehien, edo ea nork asmatzen duen. Aukerak hauek dira. Gauerdian, logelan dagoen moskitoa akabatzea. Bigarrena izango litzateke argazkiak ezabatzeko eliminar inmediatamente aukera erabiltzea. Eta hirugarrena, ez durdun haragia jan eta ezurra bakarrik txakurra egiten moduan ustea. Bale? Bueno, ea nork asmatzen duen gehi. Leterina. Mutillo horrek ezautzen nau, Sobrare ezautzen nau. Botea hori. Bueno, rankina, bakoitzak beria, ez da? Ojo, 20.000 espezies de abejas eta erlauntza. Nik uste moskitoarena, ojo, Nik aragian esango nuke lehenengo. Nik argazkiena. Bakoitzak beria. Buruan jarri. Bana-manan. Bueno, ez, ni azken. Vale, orduan ni hasiko naiz arrexena da. Ez da arrexena, nik oso garbi da. Nik bai. Vale, no gales esan zuk, zein hasiko da? Nik, venga, ni hasiko. Vale. Venga, bota. Esango nuke, aragian alelena. Bizioa hor dago, Bizio gehien guztor dago. Moskitona edo argazkia eliminar inmediatamente. Bueno, ez que igual argazkiana lehena. Lehena argazkiana, aragia bigarrena, moskita hirugarrena. Ni nirenekin bat. Bai? Nirenekin bat. Nik diot gehien aragia, bizio hor dago. Eta gero, bigarren, euria akabatzearena, eta hirugarren
Ni Julenekin ados. Ni ere bai. Bai. Nik hori neukan. Ez egon datu inon. Aragina azkena. Porque enaiz oso aragizalea. Gustatzen zait ez zurra jatea eta txakurro bezala, eritzak esaten bezala, bukaera arte, baina enaiz oso aragizalea. Orduan hori, azkena. Argazkina eta moskitoen artean, nik ez dut eulik akatzen, ez dut armi-armaik akatzen, ez dut inongo bitxitu akatzen, salbatu iken ditutetik. Baina, gauerdian gelan sartzen den moskitua nere belarrira etortzen bada, kaka ematera, orduan ja bada, zu edo ni. Baina, momentu hortan, igual gure semea sehaskan dago, eta sehaskan gainean manta handi bajartze dotola tapauta duteko, argi epizten dut, zapati hartzen dut, eta zu edo ni, eta beti harrapatzen dut. Beti da zu. Eta argazkiena menkata, porque nire mobilak ez daka, baina nire aritzen mobila, da iPhone bat, orduan daka eliminar inmediatamente. Igual, atatzen argazkiat ikusten, atatzen naiz da, me encanta eliminar inmediatamente. Baina, zeialako beste karpeta baten eta rekuperatu indaitezkelako. Baina hola ezin behar dugu. Ez que biak ez ditu nahi rekuperatu. Jarri diogu hartzari begian kamera txiki bat. Eta gaur gauean eulia agertzen denean edo. Ikusi nahi dugu. Ez que imaginatik. Galdera. Ai, nik zerbait esan nahi nion. Bai, azkar. Nik nahi nion esan, lehen Jokine galdetu diolako zuzendari laguntzailearen kontua, eta nik eukidet privilegioa bera aktore bezala lan egin dut urte askotan, ikusi ere antzezu bezala, eta zuzendari laguntzailere izan da ni egon naizen antzerki obra batean. Eta esan behar dut, asko eskertzen dela aktore bat ere hor dagoenean, azkenan badakielako hor dauden aktore horiei ere nola bideratu. Eta bueno, hori ere polikia dela. Ondo egiten du, hori ere? Hori ere? Bai. Hain beste gauza ditu ondo, Sara, beste galdera bat. Zemuz herrikirolak? Zero. Zerbaitetan kale egin behar genuen. Home, kuskolapustu ibiltzen ginen ordizin, eta hola, txingak, edo. Eta lekitxon gaur, harri jasotzen, hariko, konexiorik ez daukagu orain? Ez da. Joder, ez. Lekeition ja, haritu gara harria jasotzen gora eta bera. Eta orain beste pixka bat edo puska bat ere egin nahiko. Igual ez bali madako konexioik harri jasotzen jarri bertu. Ez que noiz harri Oi, uste dut laizten etortzekoa dela, harria, Iban. Harria baino hartza jaso ez dago, pixu antzekoa du. Hartzu hori niretzat espizela, nik 24 ordu pasan ikan. Edo balet pixkat egin genezak ez hori zere. Konexioa etortzean bitartean, urrengo proiektuko zerbait esatea badaukazu? Bai, badituko orain udazkenean eta negualden, bastante proiektu berri, antzerki bat estrenatuko dute abenduan, Fernando Bernosek idatzi eta Fernando Bernosen ideia batetik, Arkaitzkanok idatzitako testu bat, oso polita, Miren Arrieta eta Asier Hernandezekin, mundua pitzatuta dago, baina hortxe gabiltza oinez da titulua. Zenburu luzek azken aldean. Baina oso polita. Baina oso testu polita. Bai. Miren Arrieta, musu bat. Bai, gero beste batekin hasiko naiz urtarrian, Sandra Ferrusek idatzita zenduko duna. Ze polita. Serie pare bat baitut hor Bilboalde. Jolin, Sara! Pelikula bat ere, Patxi Bizkertek zuzenduko duen onbuaren itzala. Bai, badator udazken potente bat. Gaur potente gaua lekeitio. Uste dut orain ja bagoa zela lekeitiora. Bigarren erronkarekin, posible balima da. Denbora. Andere Ordu eta Carmele G. Orain bai! Venga, bizi! Asi harria! Pipa, gora eta bera! Hemen gabiz, erronka burutu nahian jende asko. Carmelen, esan marrotzut aurratu hotzea dela ostuneko sorpresan. Dana? Ez dana. Ondingo apurka goaz pistak emoten, baina bioko ongo gara. Vale, sorpresa izango da danontzako nik uste ezan, Ya está. Koke aurratuko. Hemen deko guzengoan mutilen taldea. Hori da. Hiru mutil deko guzestan, Hiru mutil hemen atzan deko guzenak, patxalo bero bateraz jasoko dugu. Gure lekitxoko mutile. Berri. Bixi! Hori lortzak. Vale, badakizue, 2 minutu ea zenbat jaso aldi, 40. Hori da. Da, rekorra, gu prest. Berri. 3, 2, 1. Hortxe. Venga, Vale. Beste bat. Nea, bigarrena mila. Vale, bigarrena, oso ondo. Bota. Bigarrena. Gainera, bota ere egiten du konfiantzarekin, oso seguru. Gukilaren erdira. Eukine bai goian. Hombre, arkazkia gero etxean erremelatuta izaten. Begira, ni. Goian duada. Igual, aldaketa ya, beste bat? Urrengoa, venga. Segi honen, segi. Bota. Carmele dute entrenatzaile, aholkulari, bai, botilleko. Venga, aldaketa orain bai, urrengoa, beste bat. Venga, lekitxo.
Antzar eguna. Orain zehaz. Horri zailo. Bai, ez que nahi dut Hanketako azkazalak. Ai. Zeger hori belzten da, eta ia betirako igual, Mami ezetako azazkadak ematei epizkatu. Hortxe, sortzian mile eta... Lehenko taldeak, nesken taldeak, 10 altxaldi emanazio. 40 kiloko bolari. Eta, gara, 10, erronko Berrogei altxaldi, 2 minututan. Atxuria! Mugia, marka, atxurin, ikaragarria. Azken 34 segundutan sartuta. Buelkaleko tabarnia bezala, atxuri. Venga, Likitxo. Atxuri altza. Atxuriztan? Sobia bat, Boga, atxuri bezala. Eta atxuri behinena. Ba, hori da. Asier. Ja pixat post-lumi eta post-perexa. Venga, botileak, animo! Azken altxaldiak. Amar, venga, nik emodakaten perua ez dena imaginatu behatzen nola. Karri izatero, karri harria. Sentitu harria, venga, hola. Vale, amairu, kontuz, amairu. Ondo. Baina kalkuluna bera Mavi jasoaldi ez da. Biar arte. Bueno, Carmeli, zerritan bukatu dugu, hemen. Biar gehiago, hau ez daukagu ya. Sara, eskerrik asko etortzen gati. Sara, eskerrik asko, Marito. Marito nena! Eta hartza. Bai, azken orduko albiste badaukat, bai esan. Bai, esan do. Bihar ere konfirmatzen diate nola ez gaur bezala. Eguzki aterako dela, Zarautzen!